Aro berriari eta eraiki nahi dugun bake etorkizunari egokitu behar zaizkio egungo egiturak eta instituzioak. Zauriak izteko ibilbide horri bat proposatzen dugu, Euskal Herrian izandako giza eskubideen urraketen biktima guztiak aitortzeko. Justizia transizionalaren garapen praktikoa egingo dugu. Giza eskubideen eta oinarrizko askatasunak urratzen edo urratzea errazten duten legeak edo ekintzak aztertuko dituen instituzio bat sortuko dugu. Ertzaintzaren sakoneko erreformari ekingo diogu. Zerbitzuko polizia ez errepresiboa bihurtu ahal izateko. Komunitatearen barnekoa eta haren inguruko gertaeretan txertatua. Euskal Herritarren gizarte, kultura, hizkuntza eta politika aniztasuna errespetatzen duena. Era berean, gure konpromiso argia adierazi nahi dugu. Elkarrizketa eta akordiorako konpromisoa.